da, pena izugarriaz, haurrezkuntzan hasi da, gure bidearen amaitzen da, berrotiko eskolari, eskerturik, maitatu atenagatik, bosgarren mailakoei, gogorazi nahi zeu, hobenak zeatela. Eskerrik asko denei, zuen laguntzagatik, agurtzeko unean, aiatu zaigula, orain DBH-era, bidea jarraitzera, Berrotiko eskola gure bihotzera, irakasle guztiei, eskerrik asko denei, zuekin hasi ez zigarelako, maietza gaitu zeudako, pozik gaude, pozik goaz ikusiarte. Usatu daigan errituak erretik bi gauza. Bertxotan, eskertu diezuen, bosgarren mailakoi, zer lagunonak dio. Bosa seigarren maila importante izaten da, seigarren mailako molako zeaten. Eta indezuen primeran lehen apurrek aipatu duna, elkar zaindu. Zuek izan zate seigarren mailako taldea elkar zain zen, zutabe nagusi izan zatena kurtso oso zehar. Lortu ez du izugarrezko lan giro polita eta elan oso ondo konpontza elkarrekin. Beraz, eskerrik asko eta zure